Egunon lagunok, zutik eta kantuan hasiko dugu meza santua. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Egunon, ikusentzuleok eta ongi etorri meza santura. Gaur Araban ospatuko dugu Eukaristia. Ondategi herrian. Gorbeialdean kokatzen da Zigoitiko udalerrian. Ondategi, Zigoitiko udalerriaren burua izan da historian zehar. Hemengo parrokiak Lorentzo Diakono santua da zaindaritzat. Erretaulan nagusiak ederki adierazten duenez. Etxean zaudeten ume, gazte, aitona-amona, gaixo eta ezinduok gogoan zaituztegu. Eteberen bitartez, elkarrekin arituko gara otoitzean. Garizuman gaude. Une ezberdinetan ikusi ahal izango dituzue tenplu zahar honetako arte lan dotoreak. Bai erretaulak, bai irudiak, baita egitura erromanikoak, gotikoak eta barrokoak. Ederra eta zabala, baita eliza honetako apaindura mota. Mezaburu, Feliz Plazer Ugarte izango dugu, Jon Muñoz eta Jose Manuel Iparagirre Zigoitiko parrokoak aldamenean dituela. Kantuan, Kristau herriarekin batera, Zigoitiako mairu abesbatza ari da. Gaurko Eukaristian, Sabin Salaberri musikariaren abestiak dira. Zuzendaria eta organo jotzailea Aliona Makeeba. Eseri mesedez. Zerideok, Garizumako 3. igande honetan, aitor ditzagun geure bekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, bihotzurratuak salbatzera bidalia, erroki jauna. Jesus jauna, pekatariei dei egitera etorria, Kristo erroki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erroki jauna. Erruki dakigula, jainko guzti zahaltzua eta gure pekatua parkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen.
egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, on guztien iturria, baraua, otoitza eta erruki egintzat ipini dizkizugu geure bekatuen sendabide. Begira bihotz honez geure ahuleria aitortzen dugunoi, eta bizkor gaitzazu zeure erruki handiaz, bekatuaren zamapean aurkitzen garenok, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuaren batean jainko eta rege bize baita gitzaldi eta gitzaldietan. Amen. Lehen irakurgaia, irteera liburutik. Garizumako bidean, gaur basamortuan, sasi zugarretan erretzen ez zela entzungo dugu. Antxe, hasiko da jainkoaren herriaren askatasun bidea, Moisesen bitartez. Jesusengan izango dugu Pasko betea. Egun haietan, Moisesek bere aitagerre Jetroren mandiongo apaizaren ardiak zaitzen zituen. Behin basamortuan, barna eraman zituen orobera jankoikoaren mendira iritsi zen. Han jaunaren aingeruak agertu zitzaion, da sasi artean piztutako zugarrean Moisesek ikusi zuen sasia zutan egoriz ere, da ez zela erretzen. Moisesek esan zuen, hurbil nadin gauza harrigarri hori ikustera. Nola izen leike sasia eserretzera. Begiratzen zetorrela ikustean, jaunak egin zion sasi artetik. Moises, Moises, honek erantzun zion, hemen azu. Eta jaunak ez bilturtu. Kendu oinetakoak zauden tokian lur santua da eta. Eta gaineratu zuen, zure arbazuen jainkoikoa naiz ni. Abrahamen jainkoa, Isaaken jainkoa eta Jakoben jainkoa. Moisesek aurpegia estali zuen jainkoikoari begiratzeko bildurrez. Jaunak esan zion, ikusi dut neure herriaren atzegabea Egiton eta entzun dut haien oigua barren. Zapaldutzailearen zigorpean, bai jabetu naiz ni oinazez, eta haiek Egiptoarrek eskutatik liberatzera etorri naiz. Eta lurralde hartetatik, lurralde on zabal batera ematera. Esnea, estia, darion lurraldea egoaztera. Moisesek esan zion jaunari, ara, joan naiz Israeldan gana eta zuen arbazuen jangoikoak bidali nau zuen gana, esango diet. Baina haiek nola duen izena galdetu badite, zer esan duen behar diet. Jangoikoak esan zion, naizena naiz ni, hau esango diozu Israeldarrei, naizena naiz. Diderezenak bidali nau zuen gana. Gainera, jangoikoak esan zion Moisesi, esan Israeldarrei. Jaunak zuen arbasoa jangoikoak, Abrahamen jangoikoak, Isaaken jangoikoak, Jakoben jangoikoak bidali nau zuen gana. Horixe izango diozue, dala nere izena, betiko onela, deituko nazue, belaunez belaun, jaunaren esana.
Evangelioan bihotz berritzaren fruituak, barkamenaren poza eta jainkoaren maitasuna azpimarratuko zaizkigu. Jauna zuekin eta zu. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Une hartan, etorri zitzaikion batzuk Jesusi, Galilear batzuei gertatuaren berri ematera. Nola Pilatok hil zituen, eskaintzen ari ziren oparien odolarekin haiena nahastuz. Jesusek erantzun zien, uste alduzue Galilear haiek, gainerako Galilearak baino bekatereago zirela, horrelako heriotza izan zutelako? Ezetz diotsuet, eta bihotz, berritzen ezapazarete, guztiok era berean galduko zarete. Eta Siloeko dorrea, gainera, erorita, hiltziren 18 haiek, uste alduzue gainerako Jerusalemdarrak bainon errudunagoak zirela? Ezetz diotsuet, eta bihotz berritzen ez bazarete, guztiok era berean galduko zarete. Eta parabola hau esan zien, gizon batek pikondo bat zeukan, bere mahastian landuta. Joan zen piku bila eta ez zuen aurkitu. Orduan, esan zion mahasti zainari, bada 3 urte, pikondo honetara pizku bila natorrela, eta ez dut aurkitzen. Motz, ezazu, zertarako eduki hor lurra alferrik jaten. Mahasti zainak ordea erantzun zion, jauna, usazu aurten goz, bitartean ingurua iturtzutera ongarria botako diot, ea aurreratzean fruturik ematen duen, eta bestela moztu. Jaunak esana. Garizuman gaude, Paskorako bidean. Jesusen heriotza eta piztuera ospatzeko prestatzen gaituen garaian. Beraz, itxaropen garaia dugo garizuma. Lehenengo irakurgaiak hebrear herriaren askapenaz hitz egin digu. Jainkoa, zapalkuntza guztien askatzailea handia dela aitortzera eramaten gaitu. Askapen horrek bihotz berritzea eskatzen digu. Garizumak horretarako prestatzen gaitu, askatasun, araitasun eta maitasunezko frutu onak eman ditzagun. Gure munduak oztopo handiak ditu gaur askatasun, justizia eta bakezko frutuak benetan lortzeko. Sarri askotan, erresistentzia personalak, sozialak eta politikoak agertzen zaizkigu. Gerrek, gatazkek, zapalkuntzek dena eragortzen dute. Zalantzarik gabe,
Gure jarrera berekoiak eta interesak ere agerian dira. Gure jainkoa ordea, eramanpen handikoa da. Evangelioak esan berri digun bezala. Gure lurra, lantzera, gonbidatzen gaitu, penitentziaren eta elkartasunaren bidez, emankorra bihur dadin. Horretarako, gure bihotza erabat berritu behar dugu. Adiskidetasunaren, justiziaren, bakearen eta egiazko askatasunaren fruituak eskaini ahal izateko. Aurten, hain zuzen ere, itxaropenaren jubileoa ospatzen ari gara. Jangoikoaren ganako itxaropena lantzera eta elkarren artiko konfiantza berreskuratzera bultzatzen gaitu, bai elizan, bai gizartean, giza harremanetan, nazio arteko itxarbenetan, persona ororen duintasuna sendotuz eta kreazioareko begirunea azalduz. Halaxe, proposatzen du Frantzisko, aita santuak, jubileo honen deialdian. Gure gaurko eukaristia eta garizuma osoa eragile eta adore emaile izan daitezela gure bihotzak egoki presta daitezen. Gure gizarteari eta mundu guztiari justizia eta bakezko fruiturik opare honak eskaintzeko. Orain, gure itxaropena aldarrikatuko dugu sinesmenaren aitorpen eginek zuti jarrita. Zutik aitortu dezagun gure fedea. Eta nahiak jaunaren aurrean jartzen ditugu. Berak, gure bizia egiazko maitasunaren eta zuzentasunaren eragile emankorra egin dezan.
Gozea, bakardadea, indarkeria, bidegabekeria, gaixotasuna eta desberdintasunak jasetan dituzten alde, geuk, jainkogan uste ona izanik, guzti hauen bidelagun leialak izan gaitezen, euren bizitza errazago bihurtuz. Mundu honen hobekuntzarekin konprometituta bizi gaitezen eta Evangelioko zure mezuak adorez bete gaitzan, egokiena izango dena benetan egiteko. Gure Eliza Katolikoa eta gainetiko erlijio guztiak askapen, justizia eta elkartasunaren bultzatzaile izan daitezen. Ostiralean, arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako munduko eguna ospatu berri dugu. Guztiontzako gizarte irekia eraiki dezagun, elkarren arteko zubigile lanak eginez. Kristauon jokabide zintzoak, bidegabekerien salaketak eta bizimodu apalak zure erreinua zabaltzeko eta indartzeko baliagarriak izan daitezen. Espiritualtasun berrituan oinarriturik, barruan daramagun on guztia berdintasun jarreran parteka dezagun. Etxo jauna, gure otoitza, eta erakutsi ezaguzu egunero konpromisoak sendo hartzen, gure eskariak siresgarriak izan daitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Opariak aurkezten ditugu Agur Maria kantatuz. Eseri mesedez.
Jaun errukitsua, sakrifizio honek iritsi diezagula, zure barkamena eskatzen ari garen hoi, zeure zenidei barkatzen jakiteko grazia. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotsak, jaunagandoz gaur, eskerrak jaingo gure jaunari, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guzti santu jainko ahal guztidun bedereko horri. Guk zuri eskerrak ematea nahi baituzu, penitentzia eginez eta jan edanetan neurri hartuz horrela gure bekatari arrokenea ezirik eta goze direnei jatekoa emanez. Zure bihotz zabalaren antzeko izan gaitezen. Horregaitik, aingero guztiekin batean, bihotz batez gorospen hau kantatzen dizugu. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu hobi ardo hauek, eta espiritu izurik Jesukristo jaunaren gorpuz eta odol izan daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean, eta bere kokoz gurutzera zijoala, ogia hartu. Eta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikasleai eman zien esanez. Arra zazute, eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, eta zuentzat emango dena. Era berean, afal ondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleai eman zien esanez. Arrazazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzak eta askorentzat bekatuak barkatzeko izuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, bizaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugun. Zuri eskerrak emanez, aldearearen zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apaldi eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, gure gotxaineekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Har itzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztio betiko bizia iritz dezagun. Jainkoaren ama Maria Birgina doatsuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostulu eta martiriekin,
Lorentzo diakono eta martiri santuarekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haien batean goret zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez, Honen bitartez, honekin eta honengan, zure aita jainkoiko guztialdunak horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzeak agindu eta erakutsia jarraituz beldur gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekaturik garbi bizi gaitezen. Eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaundela. Zeurea duzu erregetza, zeureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea usten dizuet, neure bakean ematen. Begira zeure elizaren zirizmenari eta ez gure pekatuei. Eta gure gogoa den bezala, emaiozu elitzari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea elkarri.
jainkokoaren bildotxa, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaunaren bildotxa, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jainkokoaren bildotxa, zuk kentzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jainkokoaren bildotxa. Ona munduko bekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren mailara deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nire etxean sartzeko. Baina ezazu hitz bat eta sendatuko naz. Eta zutik gure aiken otoitz egiten dugu. Egin dezagun otoitz. Betiko salbamenaren agiria da jauna, lur honetan jadanik. Hartu dugun zerutarokia. Egizu, orain sakramentuz ospatu duguna, egintzetan bete dezagula. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zenideok, urrengo igandean leku aldatuko gara. Zigoitia utzi eta Zuiako murgian ospatuko dugu mesa santua, Mikel Goiaingeru santuaren parrokian. Jauna zuekin eta Bedenka zaitzatela jainguko guzti aldunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean.
Haze politatxoko, ez da? Komunian gitarra horrek zer egiten du? Hau unibertsitatea da, musiko entzat, Maitasun hitzak nahi nituzke esan. Garaileak baino ez dira historiara pasatzen. Binakako txapelketaren final handia, EITB-en. Eskurdia eta Rezusta, Artolaren eta Jon Mariezkurrenaren aurka. Txapelak jokoan, Nafarroa Arenatik zuzenean. Hurrengo igandean, ETB baten. Kaixo? Pixima! Ui, eskerrik asko, berdin. Bitxu beleti non dauen. Perdón? Beleti, egon da, San Pedro txarrera begire. Da diktator, hotza. Izan hona begire da, ona. Baina txubet. Herri txiki, infernu handi. Sukarrieta, hemen gea! Hemen gea. Sukarrieta. Gaur gauean, ETB baten.